Hasteko kontatu nahi dugu pixka bat zergatik egiten egun abuztuaren 17ko manifarako deialdia. Behin eta berriz ari gera entzuten turismoaren aurka gaudela, turisten aurka ari gerala, eta guk esan nahi dugu ez gu gaudela turismo eredu konkretu baten aurka. Eta zergatik gaude turismo eredu honen aurka, Donostia Errongan daukalako eragin oso zuzena. Hasita espazioaren erabileratik, pasata etxebizitzara eta bukatuta gure lan baldintzetan. Espazioaren erabilera zergatik, kanporatuak izan geralako gu harremandu hori izan geran espazio horietatik, gure kaleetatik, adibide garbiena izan daiteke igual Konstituzio plaza edo plaza berriarena, guk txikitan hor jolastu izan dugulako baloiarekin, hor elkartu izan gara lagunekin, gurasoekin, familiarekin, eta orain hori ezinezkoa da, turistentzako terrazek hartzen dutelako plazaren ia erdia, eta hori bada adibide txiki bat bakarrik Donostiko kale ez egin dezakegun erabilerarena. Gero dago enpleguaren kontua, turistentzako eskaintza guzti honek esaten dute lanpostuak sortzen dituela, baina ez da inongo momentutan begiratzen ze kalidade daukaten enplegu horiek, sortzen diren enplegu horiek, eta gazteongan da egoerak dira muturrekoak, baliatzen direlako gazteok lan egiteko daukagun behar inmediato horretaz. Eta orduan, aurkitzen ditugune enpleguak dira beti oso prekarioak, askotan kontraturik gabekoak, kasu honenetan kontratua daukagun kasu horietan dira aldi baterako kontratuak, gehienak soldatak dira negargarriak, askotan ordu estrak ez ditugu kobratu ere egiten, ordutegiak izaten dira asteburukoak edo gauetakoak, eta bar luze bat, ez? Etxebizitzaren kasuan igo dira prezioak izugarri, lotuta asko pisu turistikoen eskaintzarekin, ze adibide argiena da Aldezarrekoa. Aldezarreko bizilagunak dira 6.000 inguru, eta turistentzako eskaintza 1.500 ingurukoa da. Markatu nahiko genituzke turismo eredu honen sustatzaileak edo erantzuleak. Izan daitezkela enpresaria handietatik hasita jabego ostalaritzan jabego handia daukaten pertsonak, eta batez ere turismo eredu guzti hau sustengatzen duen eta bultzatzen duen udala, kasu honetan PNV eta PSOE dauzkagula, behaia daukate erantzukizun handiena eta beraie dira markatu behar direnak. Turistek hiriaren zentroa hartzen duten momentuan horrek baita ere eragiten du beraien begirako zerbitzu ekartzea zentroa, eta beraz herritarron beharrak ertzetara desterratzen direla. Garrantzitsua eritzen zaigu abuztuaren 17an kaleak hartzea, bai gazte, badaudelako talde asko turismoaren lanketa egite dutenak, auzo elkarteak ere bai, eta horiek guztiak batuta turismo eredu honi gure refuxiabentzat erakustea.